urtero UEUko ikastaro bat egiten dut, ikasturte ondarean, hon egiten didalako momentu hortan, egun horietan, lasaiagoak diren egunak dira, eta hon egiten dit gai bat jorratzea, nire lanari lotua, nire ikasgaiei buruzkoa, edo beste zerbait. Eta gehienetan nahiago dut beste zerbait egin burua pixkat ideia berriz edo ideia freskoa zelikatzeko. Egia erran bigarren aldia dut, Baionan antolatu diren ikastaroetan bakarrik egon nahiz, orain dela bi urte Zizpagaztetxean eta kultura autodeterminatuko balitz beste ikastaro edo ziklo bat antolatu zen, eta bertan egia erran oso gustura egon ginen, eta aurten aspaldidanik bagenuen proiektu honen berri, nik Ipar Euskal Herria paradigma berriaren iturri bukaerako galdera ikurta guzi ikastaro horretan parte hartu dut, eta idatzaren beste formakuntzatan egon nahi zenez, manuen jakimina ez. Ea egunero langai ditugun gai batzui buruz sakontzeko, ikasturte bukaera honetan pixka bat begirada altxatzeko tarte hartzeko, eta balio digula horretarako orain artean mintzat. Ona, berriz ikusten dut hor garai batez UEUk zuen formatu hori, Baionan egiten ziren ikastaro horietan, beti baziren bazkaltze horiek, elkarrekin bazkaltzea, barnetegia eta hori, eta leku zentral batean, eta hemen egia da berriz atxematen dela barnetegiaren giro hori, bertan egotearena, ongi. Bai, ez egit lehenik aipatu leku hau berezmenko simbolikoa badela ez. Euskara nunbait loratuko bada urrengo belaunaldietan Ipar Euskal Herrian hemendik etorrituko da hazi nagusienetako bat, eta guk Bernat Etxebali lizoan ikasi genuen, honetan ez hemendik hurbilauen lizo zahargoan, eta zuk erran duzun bezala oso giro polita sortzen ari da ikastaro hauetan, gauero hainbat ekimen antolatzen dira, ikasgeletako gai mamitsu horiek gero afalonduko tertulietan eta berriz ere eztabaidatzen dira, ez dakit argitasun gehiagorekin edo lanboturik, baina ez eta horrek balio erantzi bat ematen diodari gabe ikastaroari. Nik uste maila individualean eta gero maila kolektiboan bi izan daitezke. Maila individualean erranen nuke parada eskaini bakoitzari gai bat edo beste jogatzeko. Eta hortan behar bada ekartzea gai freskoak, berriak, gai diferentak, eta bakoitzak pixka bat hortik ikas dezan eta hortik bere praktikak aldatzeko duten alakoa. Eta gero maila kolektiboan eskaini behar bada iparraldean momentu hontan beharko genuken gogoetatzeko plaza bat. Adibidez ikusten dut bada ikastaro bat gehiago politikari lotua dena, oso biziki importantea dela, heldu girela iparraldean fase batera nun hainbat aldaketa egon diren azken urteetan, eta behar dugu orain berriz gogoetatu, berposizionatzeko, berriz gogoetatzeko gure helburuak, zertara jo nahi dugun, nola, norekin. Eta uste dut interesgarria dela olako lekuak sortzea zainetan jende desberdina bilduko den eta iritzia partikatuko. Beste adibide bat izan daiteke, usurbilko hitzaldietan edo egiten diren horiek ere, esperientzia desberdinak eta lurralde desberdinetako jendeak ekartzea gai baten inguruan. Eta pixka bat ahaztea gure herri gogoeta edo komunitate bezala gogoetatzeko gaitasun hori pixka bat akuidatzea. Egia erran ez dut uste UEU biziki eragile ezaguna denik Ipar Euskal Herrian. Hala ere UEU plantatzen dituen oinarrizko helburuek izan dezakete sarbide nahiko erresa hemen. UEU aldarrikatzen bali badu Euskal Herriarentzako unibertsitate propio bat,
ze aldarrikapen egokiago edo zeliku egokiago aldarrikapen hori eramateko Ipar Euskal Herrian baino ez, zeinetan bospasi ikarrera baino ez daitezkeen bertan ikasi eta haien artean bakarra euskaraz eta zeinetan aspaldiko aldarrikapena den hemen ere unibertsitate propio bat lortzea. Gaur egun Ipar Euskal Herrian elkargoa sortu izanak irekitzen den fase politiko berdinetan ikusteko dago hezkuntza sistema propioaren eta unibertsitate propioaren aldarrikapena nora plazaratuko dugun, zer agieren bidez, zer aliantza sort daitezkeen mugimendu ezberdinen artean eta horretan dudarik gabe UEU funtsezko papera jokatu lezake. Hau da, nek aurten egin dut Iturrizarretik edanez ikastaroa. Ahunt nire lan gaietatik eta ere bat kanpoko gai bat. Nire asmoa zen pixkat ideia zaldatzea, hor jogatu ditugu klasikoak eskaintzen dituzten baliabide linguistikoak, hortik dezakeguna. Niretzat parada izan da berriz hartzeko aspaldian antziak nituen klasiko batzu. Behar bada hizkuntza forma batzuk edo jende horiek erabiltzen dituzten baliabide guzi horietaz berriz ohartzea. Eta batez ere izan da parada trukatzeko beste ikastarokideekin eta horiek horien praktikak, horien iritziak eta ezagutzea ere eta ni itzultzen naiz ala pixka bat tresna batzuekin eskutan eta batez ere gogoeta hori besteekin egina. Ikastaro honen muina izan da bereziki instituzioen eta mugimenduaren duen arteko aliantza posible ez gogoetatzea. Eta uste dut oso baliagarria egin zaigula gutitan egiten dugun gauza bat denez zinez gaioek jokatzea Ipar Euskal Herriko ikuspegi batetik eta fokua bizi ditugun problematika zehatz eta konkretuetan jartzea ez. Izan dira hitzaldi batzuk marko teoriko bat plantatu dutenak eta oso baliagarriak direnak dudarik gabe marko teoriko, ideologiko batzuk argiago izateko, baina bereziki izan ditugun eztabaida eta saio parte hartzaileagoak egunerokoan oso ukigarriak diren gaien inguruan zentratu dira, hainbat eragile eta mugimenduetako jendea zegoen horretaz gain eta eztabaidak sortu dira azken hilabeteetan izanako gertakarien inguruan. Orduan nahiz eta gure ikastaroak izan aski ponposoa zuen, ondoko hilabete urteek erranen dute zentzua zeukan ikastaro honi zen guau gertzeak eta nik baietz ustez.